Maiatzaren 2an eskola jazarpenaren aurkako eguna da. Eta bideoklip honen bidez material didaktikoa sortu nahi izan dugu gaia beste modu batera tratatu ahal izateko. Erasotzaileari mezu positibo bat eman nahi diogu. Posible dela bizitza beste modu batean heltzea eta ikustea. Beraz, espero dugu balio dezala gai zail eta korapilatsu honen lanketarako. Zein begik bota zaituzte beste inor zauritzera. Zure pozoen guztia, zure gorroto izpia, zure barne iluntasuna zabaltzen. Aizu, zer pasa zaizu, zer ari zara, izu hori zauri behar ote ditugu beldurrari irabazteko. Zenbat inoiz ez da beranduegi, inoiz ez da zailegi norabide aldatzeko. Zenbat zauri behar ote ditugu beldurrari irabazteko. Zenbat inoiz ez da beranduegi, inoiz ez da zailegi norabide